3. Kaixo, Guan eta Aroa gara, Ekialdeko Institutotik, eta Roiak proiekturako izena eman dugu, eta hori da gure proiektu. Niri biologia asko gustatzen zitzaidan eta Naroari asko gustatzen zitzaion ingenieritza. Orduan bi ideiak nahasteko proiektu hau sortu dugu ingenieritzako zatiarekin, sensoreak eta Arduinoren programa, eta landarea eta haren garapena begiratzea. Sensore sistema hau egiteko Arduino programa erabili dugu eta bidali diguten kodigoa sartu dugu, eta orain datua jasotzen ari da denbora guztian gu jakiteko ea landareak hezetasun eta argi egokia daukan, eta ez baldin badauka abisatuko digu. Bi sensore erabili ditugu, hau dela hezetasunarena eta hau dela argiarena, eta bi argi hauen bitartez esango digu falta zaion edo ondo dagoela landarea. Landarea eta gero eta dena programatu eta gero programa honetan jartzen digu landarearen informazioa 5 segunduro. Bi sensore jarri ditugu, hau da hezetasunarena eta hau da argiarena, eta argiarena bakarrik esaten digu argia dagoen edo ez. Bi argi ditu, honek beti dago piztuta eta alde honetakoa argia ez dagoenean itzaltzen da, eta argia itzaliko dugu ikusteko. Eta hezetasuna neurtzeko hezetasun sensorea jarri dugu, eta orain hezetasun sensorea ez daukan hezura jartzen du 1020, eta 500 baino gehiago jartzen badu, esan nahi du landareak ura behar duela eta argia piztu egiten da. Eta 500 baino gutxiago jartzen badu, ur nahikoa dauka, eta ikusteko sensorea urean sartuko dugu, eta hemen jartzen du orain 320. Eta ateratzen badugu berriro pizten da argia. Hau daukatuta dago eta hurren urteera begira gustatuko ditzaiguke beste sensore batzuk jartzea. Adibidez, argia neurtzen duen sensore bat, edo ere bai airearen kalitatea neurtzen duen bat. Ere beste ideia bat izango litzateke ureztatze sistema automatiko bat jartzea landarea bakarrik zaindu ahal izateko.